Azken egun hauetan joko eta ikuskizun unitateko ertzaintzako agenteak hainbat ikuskapen egiten ari dira, diskoteka eta gaueko lokaletan ari dira izaten ikuskapen hauek, eta urtezar gaua dela eta ospatuko diren festen inguruan egiten diren inspekzioak dira. Inspekzio hauek 700 lagunetik gorako aforoa duten lokaletan egingo ditugu. Hauek bai dira Eusko Jaurlaritzaren eskumenekoak. 8 dira guztira Euskadin, 2 Araban, 4 Bizkaian eta beste 2 Gipuzkoan. 700 lagunetik beherakoko aforoa duten lokal hauetako ikuskapen eskumena udal bakoitzarena da. Hala aitortzen bai du gaur egunean ikuskizunen inguruan daukagun erreglamenduak. Ikuskizun hauetako inspekzioak ikuskizunaren aurretik eta bitartean egin ohi dira. Helburu bakarra izaten dute, segurtasun neurri guztiak betetzen direla konprobatzea, bertaratuko diren pertsonak edo bertaratuko den jendeak segurtasun ingurune batean gozatu dezala festaz garantizatzeko eta gainera ondo pasatu dezala garantizatzeko. Honetarako ikuskizun aurretik egiten diren ikuskapen hauetan, lokalak segurtasun neurriak betetzen dituela konprobatu ohi da, autobabes plana eguneratuta eta inplantatuta daukatela, eta aldi berean eskaintzen duten aktibitate hori beraiek daukaten lizentziarekin bat datorrela konprobatu ohi izan da. Honekin batera, egun hauetarako normalean montatu ohi diren elementu dekoratiboak nolakoak diran errebisatzen da, ze hauek baliteke lokaleko su-karga igotzeko foko nagusi izatea eta arrisku uneak sortaraztea. Honekin batera piroteknia erabiliko alduten begiratzen da, suaren aurkako sistema ongi aldagoen, behar bezala muntatuta, seinalizatuta eta dagozkion revisioak eguneratuta aldituen. Larrialdi irteera guztiak libre aldauden konprobatzen da, hauek ere seinalizatuta eta erabiltzeko prestatuta. Honekin batera, osasun zuzkidurei dagokionez lokal horrei eskartzen zaizkion adinako baliabideak aldituen konprobatzen dugu. Eta hauen ondoren, 2. ikuskapenera pasatuko ginateke. 2. ikuskapen honetan, joko eta ikuskizununtako agenteak, urtezar gauean bertan gerturatuko lirateke lokal hauetara, behin aktibitatea edo behin festa horri hasiera eman ondoren, eta bisita honetan begiratu beharko dute, adin txikikorik dagoen edo ez dagoen. Gogoratu, era honetako festetan adin txikikoen sarrera debekatuta dagoela, izan daiteke eta izan ohi dira espreski adin txikikoentzat montatze diren festa kasu horietan ahalbidetuta egongo zen hauen sarrera, baina normalki adin txikikoek ezin izaten dute honelako festetan parte hartu. Oso garrantzitsua da lokalak aforoa kontrolatzea, oso garrantzitsua da zarrita daukan kontrol, aforo maksimoa betetzea, eta horretan berebiziko garrantzia ematen diogu neurri honi eta oso azterketa sakona egin ohi da. Honekin batera berebiziko inportantzia du baita ere admisioko zerbitzuko langileen eta segurtasun pribatuko langileen presentzia. Dakizuen bezala 2 figura desberdin dira, tipo honetako lokaletan egoten diren 2 figura desberdin dira, bakoitzak dauzka bere eginkizunak eta hauek bere informazioa, habilitazioa eta identifikazioa eduki behar dute. Azkenik gehitzeko esan, gau honetan herritarren segurtasuna bermatzeko ingurunea guztietan ibiliko direla segurtasun agenteak neurri preventibo desberdinak hartuz.